Arratsaldeon, naturaren gelan gaude, eta hemen izango dugu zazpiretan hasiko da tomate dastaketa popular bat. Dastaketa hau, laugarren antzinako tomatearen azokaren barne dago. Azoka Iruñan izango da, eta horren inguruan egiten dira gauza ezberdinak. Atzo egin zen zaporearen laborategia, deskalzo zen igogailuan, hor dagoen lokal batean, eta gaur hemen naturaren gelan egingo da dastaketa popularra esan dudan moduan. Honen helburua da ezagutzera ematea lehengo varietateak, antzinako varietateak, varietate asko dago, eta zapore ezberdinak, kolore ezberdinak, tamaina ezberdinak garrantzitsuak dira, garrantzitsua da varietate hau mantentzea, eta honekin dastaketa hau bultzatzen du Nafarroka zientzarea, eta hirugarren urtea da, egiten den hirugarren urtea da. Hasi zaretik antolatzen da, eta egiten da pizkat, esan dudan moduan, garrantzi emateko varietate hauei. Hasi zareko helburua da varietate hauek erabiltzea, nekazariek erabiltzea, eta jendeak konsumitzea. Orduan mantentzeko hori behar da, ze bestela joaten dira galtzen. 20. mendean galdu da 175. Varietateen 175. Orduan, oso importantea da mantentzea, ezberdinak dira, ezberdin erantzunten dute aldaketei, eta adaptazioa eta lekuetara adaptatzen dira, eta orduan oso interesgarria da mantentzea, baita autonomia ematen duelako, zuk gordetzen baduzu zure hazia, ez duzu erosi behar, eta lehengo zaporeak eta usainak berreskuratzen ditugu baita, ez? Askotan erosten dugu tomate bat eta ez dugu inolako zaporerik. Orduan, hortik doa gutxi gora bera helburua, eta hau antolatu dugu hasi zarea Natureskola elkartea eta landaren artean. Berriozarko udaletxearen eta CEPAEN-en kolaborazioarekin. Natureskola elkartea da hemen naturaren gela gestionatzen duen elkartea, eta hemen ikusi alduzue, badugu baratza, asmoa da gure produktuak batez ere mendialde eskolan saltzea, horrela kilometro zero, oso gertuko produktua jan ahal izateko aurrek, eta ekologikoa, bai. Gero prestatzen ditugu baita ikastaroak, hitzaldiak, tailerrak, kolako gauzak, mundu guztiari irekitak, eta saiatzen gara nolabait beti zikloa ixten, eta horretarako baita hartzen dugu eskolako sukaldeko zaborra edo, eta ikusten baduzue hor, ikusi aldugu, oioak ditugula. Orduan ideia da, hor oioentzat utzi, beraiek jaten dute, eta gero egiten dugu konposta geratzen den errestoekin. Orduan hemengo produktua joaten da eskolara, han geratzen diren hondakinak bueltatzen dira ona, egiten dugu konposta, ongarria lurrarentzat, eta gero ongarri hori bota alda lurran, ez? Dena ixten da eta leku motz batean. Orduan gure asmoa da baita, gure landarea varietate lokalekin ahalik eta gehien, ez dena momentuz, baina ahalik eta gehien egitea berreskuratzeko, eta baita hazia lortzea, varietate batzuen haziaz, ez dena. Eta, gure proiektua kolaboratzen dugu baita lantxotegikoekin. Lantxotegi da beste elkarte bat. Beraiek klaseak ematen dituzte, FP jardineri, lorezaina eta holako gauzak.
Eta pasa den urtean egon ziren hemen bigarren kurtsoko taldekoak, eta uzten diegu gela eta horren truke beraiek egiten dute pizkat lorategia zaindu eta laguntzen gaituzte pizkatxo bat. Hemen atzean ikusi aldugu eraikin bat, hau guztia Berriozarko udaletxekoa da, eta eraikin hori egin zuten 2008 edo 2009 urtean, hau pizkat ideiarekin eskolentzarako eta ingurugiroaren inguruan lan egiteko, bai. Orduan banatu ziren hemen pizkat partzela baita, umentzako pentsatuta taula, eta eraikinan badugu energia berriztagarriak erabiltzen ditu, badugu plaka solarrak, haize errota bat, gero kalefakziorako eta urberorako baita badaude egurra erretzen da, eta horrela badugu berogailua. Eta, orduan hemen ere Natureskolaren partetik egiten duguna da ingurugiroko heziketa. Gure ikastaroak, lehen aipatzen dituen ikastaro horiek eta zentzu horretan doaz, nekazaritza ekologikoa, bioiraikuntza edo baita pertsonaren zaintzea, ez? Izan alda psikologia mota bat, edo izan alda kosmetika, edo jaboiak, edo afrodundun dugun moduan, bai? Orduan da, pizkat horretan pentsatzen eta elikadura zubirotasunaren bila gabiltza baita, ez? Nolabait da proiektu bat horren inguruan, guk hemen egiten dugun guztia. Jose Uranga naiz, sukaldaria eta baratzagilea. Ondela 4 urte hasi ginen antolatzen aste bat antzinako tomateari buruz. Eta aurten da laugarrena egiten duguna. Eta egiten dugu alde batetik azoka bat larun batetan, eta ostegunetan eta ostiraletan dastaketa kata bat ostegunean eta beste ekintza bat ostiraletan. Eta gure asmoa da gehien bat lehengo tomatea jentia ezagutu dadin, eta ere bai tomate on bat, zaporetsua eta ondo helduta dauen tomatia jendeari eskaintzea.
Bihar hasiko gara, etorriko dira nekazariak Nafar guztietatik bere antzinako tomateak saltzera. Gero egingo dugu lehiaketa bat, aber ze tomatez den hoberena, eta ere bai hasiak erakutsi egingo dugu nola tomatetik ateratzea hasiak gero datorren urtean jartzeko eta landare berbera ateratzeko.